Arratsaldeon. Maiatzeko udalbatzai hasiera emango ditxau. Gaurkoan 5 puntu edukiko ditugu maixan, mai gainean, bat aurreko akten onarpena, bigarrena udaleko erabakita kudeaketaren berri ematia, hirugarren hau animaliak edukita babesteko udal ordenantza arautzaileari aurkezturiko alegazioei erantzuna eta behin betiko onarpena ematia egoki bada. Laugarrena bake epailearen hautaketa eta azkenik erregu galderak izango dira. Beraz, hasiko gea lehenengo puntutik, ondorengo aktak eta bi proposatzen dira, baina kontuko sinatenez, lehenengo aktia proposatzen dena apirilaren 14 aurreko udalbatzan onartu gendun, beraz hori, akatz bat izan da hori pintzia, baina, ez ginen konturau. Beraz, izango litzake apirilaren 28ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta onartzia edo zehose balin bakazue, hoxe komentatzia. Beraz, onartutzat ematen da apirilaren 28ko udalbatzaren akta. Bigarren puntuan, udaleko erabakita kudeaketaren berri emateakuan, dakauz apirileko alkate hirigintza eta ongizate bazpenak, eta alkate bazpenetan, 81-tik 93 bitartekuak izan dira, emandakuak apirilean. Ez dakitxe zoze komentatzeko? Hirigintza alorreko bazpenetan, 71 garrenetik 81 bitartekuak eman dira. Zoze, aipagarri o... 73, bai? Hori, izanetako bentzioa, bai? zozer, balakizu... Bai, hori da... Oglasko bidegurutze parian dauen etxe bakar hori inarrena. Bai, hor, bauxe. Aidialako proiektu bat preparatzen pentsio bat, ostatu bat eraikitzeko. Eta horren tramitazioan nahi dia eta hori. Nino penakan asmo, beste galdetu, pentsatuta atorren astelian nola bai, nik gintza han komentatuko dut. Hoxe, bai, han sakondukeu, eman geu, Irigintzako gaietako opzioa. ez da gaixa, baina komentatuko, bai. Eta ongizateko ebazpenen zerrendan, dakauz 18 garrenetikan, eta 4 garrenea emandakuak. Eta, beste kudaketen inguruan gauza asko esanik ez sakon igual, baina, hola mozmozian esateko, nik nahi dute aipamenaten COVID-an inguruan, aldiro astelenero, ez da izaten astelenero, baina, diputatuekin, diputatua batzen gaitxu Gipuzkoako alkate guztiok, eta pixkat egoeraren berri eta ematen da, eta izan dia sasoi zailauak, baina, ja zartuta goz sasoi egoki baten, ja gauta herri gixo berdian daula, eta horren gauzak, baina alaixo dira, ez? Erresidentzien egoera ematentzako errepasua, herrixietako egoera ere bai, batez ere izan da egoera kritikuan edo izan dianian herri batzuk, edo, eta itxura danez, astelenian ere dano dakigu, labi izango dela, ematen doala egoera hobia da neurrixan, neurrixek eta bihundingo diala, ematen dugu, esategunez, eta karo, pixkate udaldanon kezkia da, kezka orokorra da, bai, neurrexek eta zabaldu bai, baina gure ardurak
ezin dela jitsi, ez? Eta horrean, udan aurrian, badakaula kezka bat, nola etorreko da nudia. Oandik labi horrek ikusiko duz esaten doan, baina, bueno, udan aurreko kezka hori, ez? Nahi noan agertu. Eta horrekin lotuta, datorkigu hondartzen gaixa, eta hondartzen gaixa kostako errexanontzako, da bereziki kezkagarri ikusitza iaz adibidez zelako ugoldia jaso genduen, ezta? Eta gogoratu nahi dut mutrikuko COVID-ankin lotutako datu okerrena udan euki gendula. Baina gauzako betu datoz eta berriango, eta danok posik, baina udia zela datorkigun. Eta hondartzan inguruan, ekainan 15-etik irailean 15 izango da temporadia, betiko moduan, eta diputazioakin ari gara, pixka prestaketa lanetan da, baina beti iaz ere esaten genduna, ezta? Iruditzen zait hemen mezu bat oso garbi agertu behar dela, eta iruditzen zait ozen esan behar deula, garrantzitsu ez dela erakundiak zaintza lanak indartzia, garrantzitsua dela herritarren ardura piztutzia. Oda, norbanakoaren konportamendu edo jarrera egokitzik lortuko deu, herri osasuntzu bat eukitzia, ezta, udan ziar. Askotan, jartzen digute udalei gainean, zainduin beharko dezu eta aurra, baina udalak, ez udalak, edo zein erakundek, gizarte oso bat edo herri oso bat zaintzia hain da zaila. Horre ikusiko dugu biak zenbaten digun. Eta udan sartuta, eta jatzen bagea pasiera berritxik eta jarritxako komuna pasatzen badeu, garutz, aiatzen ga Hondarbeltza, eta onuzkoia konturatu ga Hondarbeltzen jazi diala, Hondarbeltzetikan zubialdea, Reinerrenda atzetikan pasieria ez, espaloia edo pasu etxen, eta azken, gaur goizien eman dien, azkenengo berrizek dia urrian 15eako amaitzuko deuela. Pixkat epe horrekin nahi dia jolasten ez, lanian. Eta, lanak ja hasitxadoz, berri ona da hori, dudagabe, eta berudia zela pasatzen deun. Eta Hondarbeltzetikan, ja urre gozenez, debako zubirainoa jatzen geha, eta debako zubixan ere ikusi deu, ikusi estoanak entzun gozoan, debako zubixan ere, zubixa beha berregiteko lanak hasi zian, apirila herrialdea edo, eta lan horrek ere, luzatuko dira, otzailan hasiera arte edo lako bat, eta hori ere, berri ona, baina jakina, obra gogorra izango da hori, bertako auzotarrentzat eta horre ere iruditzen zat, nahiz da obria diputazioen izan, lehen ere sufritxu zen duen bezala, edo udalak sufritxu zen bezala, sufritxu edo ez sufritxu, tokatu zitzaion bezala, oanguen ere geuri tokatuko zakula, pixkate hor, auzotarrek eta euki halko dituen arazuak eta pixkat atenditzi ezta. Eta nire aldetik amaitzeko, geho hitzaman guzuet, komentatzia baitxare, lehenu ere agertu dalako mai hontan, eta iruditzen zat, gauza handirik ez dut esango berri, baina urrian ustet izan zala ezta, urrian onartu gendun, udalak eskatzia hirugarren kategoritxik, bigarren kategorira aldatzia, horrek ekartzen digu idazkaritza kontu hartzailetza zerbitzua oain bakarra dana, bitxan bereiztia, batetik idazkaritza eta bestetik kontu hartzailetza, eta urria ja atzian gehatzen do, baina horgabiz lanketan, gaixa lantzen, eta gaur nahi dut, aipatuz, askotan kejatu itxen geha, baina kejia baino posa edo, dauan nien ere iruditzen zat hori agertuen behar dela, eta da, gobernantza ez da beste zuzendaritza bada,
erakunden arteko harremanetarako zuzendaritza uste dela, baina, bueno, gobernantza gaixak eta eramaten dituna zerian jaurlaritzan eramaten ditun zuzendaritzarekin harreman ona jaso deu, elkarlaneako borondate bat, eurak euronetik, gu gerutik, baina, bado komunikazio bat eta bado laguntasun bat, eta diputazioan ere berdin gobernantza zuzendaritzan ari gea, badakauz solaskidiak eta beste batzuetan ez da gertatzen, oain gertatzen da, eta iruditzen zat aipagarrizia dela, ez da. Horren lanketan ari gea, eta epeik ez dut emango, baina gaixaia garatzen ari gehala. Eta administrazioen arteko harreman hori eta kolaborazioa eta kooperazioa eta olakotan ikustezu eta sentitzezu eta postu itxentzea eta hori nahi nuan konpartitzu zuekin. Nik neuriak ere esan ditut, geixo ongoliak ez, baina nahi bezuek hitza emango izuet. Atzaldeon, garapenetikan 2 punto. Lehenengo da behin, dakizuenez, bono kanpaina martxan ipinireu, 2.400 bono ipinira martxan, eta gaurkoz, ja, 1.900 bono ja salduta doz. Honekin nahi dana da azken finean, hilabete eta erdizian, herrixan 120.000 euro mobitxu, erreko merkatari da ostalari artian. Gero, bigarren puntu esango zen, Nautilus auladiatiku ere bukatu ginen, martxando, eta, lehenengo harreria positibo esan da, herriko ikastetxeetikan, jundi ikasliak eta oso gustora bukatu ere. Egoain, hori, enbiar deuna da, geoparkiakin ja definitzu plan bat, ja udako eta urtia bukatzeko. Kirore lotuta, dakizuenez, Sogatirako Euskal Herriko txapelketa jardunaldi eukireu, juntzal urtean ez ginen euki aukeraik hori etxeko, aurten COVID-a dela eta aurten eukireu aukeria, eta juntzalarun batian esan zen. Gero ere, juntzalarun batian euki ginen, lehenengo aldiz, bela txapelketa bat, herrixan, +1 50, azkenian eskakizun bat, Euskal Herriko Bela federaziotikan kontatuen ipinizian geurekin, mutri guzti zegoen aukera hon bat bezala eta juntzalarun batian esan zen, eta bat bela ontzik parte hartu zuten, eta oso gustora bukatu zegoen, eta toz pentsatzen, Kosta Baskako esatean bezala buelta, etxendana udan, etapa bat mutrikun bukatu da aztia. Eta urretxe bisak esango zian, azkenengo jontan eukireun gauza garapenien da kirolian. Nire aldetik, gazteriatik, ja pasaden astean aurkeztu ginen, helduleku zerbitzua martxan jarri da, atzo jarri zen martxan, helduleku zerbitzua da, harremanak enpresiakin, elkarlanian sustatutako sexua aholkularitza bat, eta esan bezala, aste azkenetan egongo da, kondekalian, lehen DBGesak erabiltzen zoan lokalian egongo da bertan Miren Aiertza dela psikologo eta sexologua. Hitzordua alda hartu 5-etatik 7 da izango da bai telefonoz eta aurrez aurrekoa. Eta hori ja martxan dola eta atzo hasi izan, da oraingoz behintzat ikusiko da eboluzioa eta hasiera baten urtebeteko probaldi egongo da. Amaitzeko, aipatzia beste gabe eguneko zentroko jarraipen batzordia datorren asteako, datozen egunetako deitzuko deula, eta San Miguel Egoitzak eta Udalak dakaen hitzarmenan jarraipen bat etxeko eguneko zentroen inguruan. Hori ingo deu deialdixa eta, erki, horretxek esatekuak, zozenak, eta gai horreneko 3. puntura sartuko animaliak edukita babesteko udal ordenantza arautzaileari aurkezturiko alegazioei erantzuna
eta behin betiko onarpena. Garoak agertuko digu, gobernazio batzordiak landu duan neurrixan, beak emango dizkigu azalpenak. Arratzalde on danoi. Bueno, hilabete batzuk eta gero, gaur iritsiko da behin betiko onarpena udal batzonek horrela adierazten baldin badeu. Dakizuen moduan, udala elkarte desberdinekin elkartzen hasi izan, moan dela hilabete desente, animalien inguruko ordenantza lantzen hasteko. Lehen pausu moduan, Mutrikuko eta inguruetako herrixetako ordenantzen azterketa egin zen. Lehendik gendukan ordenantza egokitzeko eta eguneratzeko. Udalak proposamen bat egin zuen eta gobernazio batzordean landu zen 3 alderdixon artean. Honekin batea, parte hartze prozesua bideratu zen eta 600 herritxarretik gorako partaideitza izan gendun, ikaragarrisa. Galdetegi horretatik jasotako zalantza eta ekarpenak bat zatozen oroar aurkeztutako proposamenaken. Gauzak horrela, urtarrileko udalbaltzan aurkeztu zen eta behin-behineko onarpena jaso zuen. Argitaratu zen, eta legeak dion moduan 30 eguneko tarte bat eman zen, eta tarte horretan 2 alegazio aurkeztu dira. Bat, Mutrikuko naturtaldiak eta bestia hainbat katuzale elkartek. Hauen artean, Mutrikuko katuzale elkartia. Alegazioak idazkaritzan aztertu diaz eta gobernazio batzordiak erantzun proposamen bat egin du. Testa ikusten kontraesanik orokorrian, gaur onartu beharko litzateken ordenantzaren edukisakin. Mutrikuko naturtaldearen alegazioak ordenantzaren edukian ez dira sartzen. Geixo dira hoien aplikaziorako eskaera eta nabardurak. Eta katuzale elkartean alegazioak ordenantzaren zehaztapen maila handixagoa bat eskatzen dugu. Eta gobernazio batzordian baloratu da nahikoa dela, behin-behineko onarpena daukan testua Mutrikuko egungo egoerari erantzutzeko. Dana dela, nabardura horiek, hobeto sakonduko ditugu bi talde hauekin jarriko dugun bilera dinamikan. Eta bilera hauetan jasotzen dana, beti bezala gobernazio batzordian erabakiko da danon artean eta ondoren martxan jarriko genduke. Hau dana azken gobernazio batzordian aurkeztu eta hitz egin zen, ondorioz gaur dakargu behin betiko onarpenerako. Hau onartuko balitz, urratz hauek emango genituzke hurrengo astietan. Etxe guztixetara zabalduko dugu araudi honen punturik esanguratsuenak, hala nola erroldaren egunaraketa, izunen edo multen ezarpen berrisa, txakurgune eta katuen kolonien finkapena, espazio publikoen ordutegisak, uhala edo korrearen derrigorrezko erabilpena eta abar. Dana dela, nabarmentzen ari da kalietan ikusten dan txakurkaken arazua. Eta gai hau, nahiko genduke elkarlanean talde ezberdinekin sakondu eta irtenbide egoki bat eman arazo honi. Garoak ondo azaldu duen bezala, ibili behaten jau arautegi honek, ikusten zan biharra bazagoela, egiz esan, nik uste urte eta ez Mutriko bakarrik, beste leku askotan ere bai, animalizak eukitzea, txakurra, katuak, eta hola, eukitzeko sensibilea berezi hori indartu uste indala, eta ikusten zu ze jendetza dakan bere maskota, bere pasiorako lagunak, eta bar, eta nahi ez horrek eskatzen duena da arautegi bat, eta arautzia beharrezko ikusten dugu. Ikusten, izango nuke horren inguruan, arazo bat, eta da, arautegiak enbiardia eta etxendia, lan handi sartzen da, hainbat elkarten iritzizak eta jasotzen dira, baina gero betearazin behar da. Eta arazoek larrixen niretzako, o guretzako, kasu honetan guretzako, da zaila izaten dela hori betearaztia. Zaila izaten da, eta klaro, gero horrek zapustu itxen dugu, ze aipatu dizun bezala, hainbat katu elkarte desberdinek injako aportazioak eta gauzak, udalak ipinitxako iritsixak, irizpidiak eta bar, eta gero espadia betetzen, guzetako injo hori dana, hori izateko arriskua do. Orduan, zaila da betetzia. Zaila da betetzia,
Ze ikusi dugu beste arautegi batzuk inetare, egon dela urte batzuk akordatzen nahi, gaztin lokalen arautegi intzala baitxare, lanketa handi bat eintzan, batzuk sekulako lan hartu zeuen, eta ez da, zoritxarrez ez da betearazten, ezin da betearazi, ez dakolako bihar besteko bitxartekorikan, o ez daulako jartzen bihar besteko bitxartekorikan, baina hori da nik uste arazoka handizien, eta hor bai indar eman bihartzakola, ze bestela arautegiak gertuko ja, kajoian elegante asko, baina, eta zapustuko da, parte hartu dauen, hainbeste lagun, 600 lagunen aportazioak eta elkartienak eta bar, hori dana zapustungo da. Orduan, bai eskatzen duguna da, arautegiak benetan eraginkorra izatea nahi baldin badeu, derrigorrez bitxartekoa jarri beharko diala. Bestela, alperrikan izango da, hori xean. Bestela guk arautegi horrekin, ondo ikusten dugu, nahi txan ez, ondo ikusten dugu. Bai, bueno, Garoak azaldu dugu, dagoeneko ibilbidea, bai, behin-behineko onarmena eman zitzaionean, guk baloratu genuen, puntu ararte egan zen lanak, talde ezberdinen ekarpena jasotzea eta bultzatzea, partetzen bultzatzea. Eta, bueno, bai, gogoratzen gara jatorriza izan zen, txakur perfil arriskutsu bezala zakaten hori izan, igual mutriku zakan arazo urgente bat, helduen behar zitzaiona, eta jatorriza hortikan zetorren eguneratek eta beharra hori zeuke azalduta. Ze gertatu da, bueno, behin-behineko normena egin zenean, ailegatu zen, sortu zen, ez bakarrik hemen, baizik eta orokorrian, behintzat Gipuzkoako probintzian sortu zen debate bat, animalien ordenantzen inguruan, eta alegazioak horren hildora ailegatu dira. Izan zen, bueno, debate honek, bueno, zakan ardatz, araudi honek, bere barnean sartzen duen, integratzen duen, katu feral edo kaleko katuen inguruko puntuekin. Dakate alegazioak nahiko ez erlazio bakarra, baina bai oinarrizko erlazioa. Orduan, bi alegazio hauek, dakate bi ikusmera ezberdinetik aurkezten dira. Azaldu duzun zelan batetik dago mutriku natur taldea eta bestia mutriko auzokatu, baina hainbat Gipuzkoako animalien babeserako lan egiten duten beste karte batzuk. Batzuk animalie auzokatuen partetikan, beraiek lehenesten dute, bueno, ez lehenesten, baina bai garrantzia ematen diote animalien ongizate, eskubide propioak daukatelako, beraien ongizate, eta beraien bizitzako baldintzei. Eta besteak, mutriku natur taldetik, bioaniztasuna du ardatz bezala, bioaniztasuna eta beste animali batzuen bizitze eskubidea baita. Eskubidea eta bizi beharra, hemen gaudezketan, egon gaitezke izketan mintzat, espezie mehatxatuak. Eta honek bizi iraupenaren garrantziai buruz. Orduan, bi ikusmira hauek sartzen dituzte alegazioak. Nik mutriko natur taldeko kide idazkari izan da, alegazioen erantzunak baloratzeko ez dagokit, zen parte nahi, mutriko natur taldeko parte nahi, baina baineko nukein, hausnarketa bat alegazioan munduan inguruan, hausnarketa pizkat orokorragoa. Alegazioak normalian administrazio publikoetan, ez hemen, udalean baizik eta orokorrean, alegazioak ez dakate prentza oso ona. Suposatzen da handia zela, pizkat gauzak atzeratu, oztopatu, edo zuzenean, atzera botatzeko borondatea daukatena. Eta orduan gu nahiko genukena da, baloreen ipintzea, alegazio horren eragileak, norbanakoak edo elkarteak. Ze hor ipintzen da jakituri, lanketa eta sentikortasun asko. Orduan guretzako, eta gainera,
jakin danok dakigu, zeu ere eta gu danok dakigu, diazela herri parteitzako legezko tresna bat eta eskubidea bat. Orduan, hau, guk jabetzen gara, araudi honetarako, permina zagoela, martxan ipintzeko, kontuan izan da, uda datorrela, nahi zan, suposatzen dugu, nahi zala ja martxan euki uda sasoirako, ze hemen egotorriko da jende asko, etorriko egongo dia mugimendu asko, egongo dia animali asko, eta nahi zan, zeo zer euki ja zehatza, pizkate kudeatzeko. Eta orduan, guretzako ideala izango zen, bintzat, alegazioa planteatu dituztenak, erantzun bat eukitzea pleno honetara aiatu baino lehen. Ez nau ziur prozedura zelan izango litzaken erantzuna behintzat beraiek eskure eukitzea. Direnak direla, suposatzen dugu erantzuna aiatuko zaiela, eta hori, idazkari galdetzen diot, hori prozedura zelan dan. Ez, galdetzen nagoan idazkariari, erantzuna, grabazio batzun erantzuna, plenoan onartu aurretik edo onartu ondoren egin behar dian. Lehenengo pentsatzen dut ontzat eman behar. Ez da momentu hori erantzutzeko, bere teokila erantzuntzan. Gobernazio Komisioan. Edozen kasutan, geho komentuko, Direnak direla, gure argudia dijoa beste puntu batera. Hau da, orain, onartzera doan araudi hau, ez da testu itxi bat, testu ireki bada, Garauk azaldu duen bezala, egongo dia bilerak ondoren, hau martxan ipintzen denean, suposatzen dugu hemen, egongo diala gauza asko moldatzeko, proba error bezala, dagoz orduketak, guneak, erreglamentuak, bingo zehala frogan mutrikun lehengo aldiz. Beraz, hau kontuan eukitza, nahiko genukena garrantzia ematea, beste bi iturri daukagula hemen, bai mutrikun naturalak karritakoa, bai laukatu hausokatu elkarteak helarazitakoa, eta horrek, kontuan eukitzea etorkizuna begira. Hau da, testua moldagarri bilakatzea, ze azkenian, hau suposatzen da, hau da, gure ikuspuntutikan alegazioak orokorrian dira aberazgarriak. Laguntzen dio administrazioari, akatzak zuzentzen. Naiz eta, persezio kontrakoa izan. Orduan, nik, kasu hontan, bosketa hontan, engo nahi abstenitu, ez dagokidalako, dago alegazio batzun erantzuna, ez dagokit baloratzea erantzun hori, baina hausnarketa hori bai nahiko nuke jasotzea. Bai, Jose Angel, esan dezunen arira guztiz adoz, kriston lanketa izan datu baina eskatzen dugunek aktuazio plana zehaztia eta burutzia, eta horretxikan komentatzen gendun, ez? Kakan asuntua kezkagarritza doain momentuan herrixan, eta bihar bada talde ezberdinakin bilerak etxia dagokigu, eta ia danon artian, pentsat, lortzen duen egokixo etxia. Aipatzea hartu, txakur arriskutsunak ere, bai. Hori ugaritzen dikua, kopuru ugaritzen dikua, eta horrele... Danan jarraipenen biharko da, bai, guztiz adut. Eta Inigo komentatu desuna, erantzuna nagaletu desuna, emango da, baina guk geixo enfokatu da hori, ez, okusan desuna baina, ez? Bilerak ingo ditugula talde bisekin, eta junko gehala osatzen danon artian, baina az gaitxezan, zeudia dator gainea, eta hilabete asko pasatu dira, eta hobeto baina hasi, eta junko gehala ikitzen, eta borobiltzen danon artian. Eta nik pixkat inigo, alegazioen inguruk hausnarketa orokor horren inguruan, eta adoz, alegazio gilei errekonozimendu bat, ez, aldarrikatu duzu, eskatu duzu, eta hala da, alegazio gile bi perfil hon lehik ez, bat, alegazio gile mina etxea dihuana, mina edo interes partikular badakana eta oztopatzea edo, en fin, bere interes hori lortzea, eta beste bat, alegazio gilea, ekarpenak etxea eta eraikitzea datorrena, ez da horri dudagabe errespetu guztia. Alare, iruditzen zat baitxare, prozeso egokixena izango litzatekela alegazioik ez dakana. Baina alegazioik ez dakana
aurrez indalako ekarpen horredanak etxeko aukeria, ez da. Alegazioak azken baten nola baitxe esatu baitxe ba, lehenu ezin izan dut eta guain dan momentua. Horren, ideala izango litzake, prozeso bat albidetzia, non ekarpen guztiak, iritzi truke guztiak eta jasoko dituna, ondorio batea aiatu, ondoren onarpena eman, eta alegazio biharrik espaleo, beti ere aurrez lanketa hori indalako, ez da. Ez dut ezautzen nik prozesu hau ez dut bizi izan, orduan ezin dut esan, baina iruditzen zat, lehen esan dezu, ez da, 600 lagun aipatu dezu eta batzarrak eta gauzak indian, nik uste alegazio honek etorri diala pixkat prozesu horren ondoren, ez da, behandu bezala eta horregatik eman diala, ez dut esan nahi, katuak uste eta arreta bat ipini izala, baina igual ez nahikua. Bueno, intzian bilerak, txakurren jabiakin intzian bezala bilerak, katu taldiakin ere kalekatu du. Taldiakin ere intzian berdin. Ni ideala hoxe, alegazioik. Amaitzeko ni bai eskertuko nizuke, urrengoan mesedez alegazioak epe barruetan eitxia. Ze prozesu danean parte hartu dezue, batzordian egontzeate proposamena jaso dezu orduan, aurretik. Ez behin-behineko onartu eta ondoren. Urrenguetan, ekarpenak lehenu itxia mesedez. Bai, bueno, horren hildura, ulertzen dut, eta egoere ideal baten hori izango zen, alegazio edik ez egotea. Baina, arrazoi bategatik, administrareko eskaintzen du eskubide hori, herritarrei. Ez nijoa esatea eskubidea erabilien deula. Gai hau sortu da, eta egin ginen izketan gainera usten daute aurreneko plenuan, sortu zen, debatea sortu zen ondoren. Eta dudai gabe esan egon hor borondate, inolako borondate txarrik, sortu egin zen, eta orduan, horrela gartu. Ideala, por supuesto, egon izan bazan, prozeso barnean sartuta, bai, ez dizut arrazoirik hor kenduko. Eta gero alkateak esan duzuna, bai, bakizu pasetan hausnarketan inguruan, etxigarri bilakatzen dela. Alaizua planteatzen du, ez nago kasu honetaz izketan, orokorrian, etxigarri bilakatzen da, bakoitzak etzen du bere medio propioekin, eta gero, atzera botatzen diote, dana, fuera. Eta orduan geltitza, nizetako inden lan, ulertzen. Eta orduan hori, horixe, bai. Bueno, aurrea ingo dugu orduan, eta orduan animaliak edukite babesteko udal ordenantza arautzaileari aurkezturiko bi alegazioei erantzun proposamen izango litzateke atzea botatzia. Beraz, erantzun proposamenaren aldeko bozkak, abstentzioak eta kontrakorik ez. Beraz, 12 aldeko bozka eta abstentzio batekin onartuta. Behin betiko onartuta egatzen da ordenantza arautzailea. Laugarren puntuan, bake-epailearen hautaketa, hau ere gobernazio batzordetik landu da, eta gai hau ere garoak azalduko du. Urtarrilean burutu zen plenuan, deialdi publiko egin zen bake-epailetzarako lanposturako. Jarri zian daten barruan, 4 pertsonek eman zeuen beraien izena. Udalak, esperientziari eta genero ikuspuntuari eman dio garrantzia, eta azken gobernazio batzordietan planteatu da, eta hitz egindako proposamen hau zabaltzen diogu udal batzoni. Bake epaile titularra, Angel Aristondo. Ordezkua, Ziortza Inarra Iraegi. Esateko, ekipategi askotan ematen dugu dela halako gauza txiki bat, eta ez dakala importantzia ekan, baina badaka bere funtzioa betetzea, guk askotan uste dugu, baina funtzio interesgarrixo, importantio dauka. Eta urte batzutan arazuek ondia, epaitegiako posturako oso jende gutxiak aurkeztu dalako, aurkeztutan handikan denbora gutxira gutxi indulako, eta horko funtzioak eta betetzea. Oengoan zorionez, bost esan dezu, lau, bi emakume eta bi gizonezko. Eta, ondo. Badakigu, azkeneko urtetan da bilena berriz proposatzen dena, guk erala ikusten dugu, nik uste esperientzia ondisa dakala, batetik, bestetikan
ondo, lanbide hori ondo ezagutzen dugu, eta nik uste, garantiazko, bermea handiko gizona dela, paper hori betetzeko, eta iruditzen zait, egokisa dela plantamentu hau. Eta bestia da, horixe, justo, emakume bat, ikusten genuen, uste beste arlo askotan bezala emakumeen funtzioare betetzen joan behar da, kirolian ikusten den bezala, eta beste askotan brigadatak hori esaten da emakumea galbada presentatzeko, eta beste epaitegiko, bake epaitegiko puestutarako ere nik uste emakumeak, gizonak bezain prestatuak egongo diala, eta ondo iruditzen zait, orduan, ordezko, baina hurrengoan akaso emakume bat izangoa, bide hori izatea onuragarri izango litzake. Orduan, guk ere ikusten genuen emakumeen funtzio hori, bentsat ziurtatu egon bihartzara, ordezkaritzan badare. Eta, horixe, gatoz zela. Inigo, zoze esan nahi? Bizkat berrestu esan dana, hori esperientzia baloratzea, Angelen esperientzia baloratzea, bidezko ikusten kinula, eta Jose Angelek esan duen hildoan, baitza ere, ezinbesteko lan bat dela. Pentsatzen dugu, garrantzik ez dugu lan baten, baina ezinbesteko lana da, eta egon behar dana, eta bermatu behar dana, eta beraz, mintzat hautagaiak egotia, gauza ona da, eta esan dako garekin, guztiz, ados. Beraz, bozketa pasatuko da, onarpenea, eta proposamena bake epaile titularra Angel Aristondo izatia, eta bake epaile ordezkua Ziortza Inarrairaegi izatia izango litzake proposamena, beraz aldeko bozkak, hau batez, onartzen da proposamena. Eta boskarren puntua, udalbatzako boskarren puntua, erregu galderak, Jose Angel da Inigo, zehose dakazuen. Inigo? Batetik, Mutriko Natur taldeak aurkeztu zuen Azkiagen inguruko errekurtso bat, erantzuna irigintzan hori da, astelenean, gai ordenean, hor kontemplatzen da orduan, ez? Erantzuna, horri. Arrazoi, juntzan aztian etxeko eginen, atzeatun behar izan zen datorren astelenea, eta noski hori aurreko plenuen agertu ziren punto bisak zerretuta dakauz. Uste dut aldizia ia bisalduta dagoela, Bai. Eta gero, bestetik, errego alderetan, orain, uste dut aramagula gutxe horera legealdei erdisa, gutxe bera pare bat urte. Eta, nire udaltaldiaren izenean nahiko nuke gauz batzuk hausnarketa txiki batein. Dakau goin konkretuki, beste gai batzun artean, dakau hiru gai konkretu, eta gabiltz gai hauekin ezin aurrera egin da, ezin arrankauta. Bada lurrerosketan kontua, lurrezketa publikoen kontua, hau da udalak bere gain hartzia lur batzuk publiko bilakatzeko, eta bertan ingurumenarekiko onak izan daitezken jarduerak aurrera emateko. Beste bat da ondabarro eremua errekuperatzia. Hori, zabortegi izan zen, oin gero zabortegien ondoren egon zen rugby zelai bat, estalita dago, daka gazak eta lipsidatuak azpian, inda jarraipena Eusko Jaurlaritzan partetikan, eta oin, dago momentu baten, gaza atera behar zakona, ze hor gazak pilatzen dijoaz. Eta gero dako hirugarren gai bat dela Saturarangoa. Saturarango bukaeran, mijoan bukaera pizkat dike hori erretiratu, bertan dagoen dike erretiratu, eta ingurua naturalizatzea. Orduan, guia daramagu udalontan 14 urte, eta gu jabetzen gea zer dan, joko politikoa zer dan, jabetzen gea zer dan, gehiengoak, zer dan gutxiengoak oso ondo, jabetzen gea egunerokotasuna, jabetzen gea lehentasunak, jabetzen gea administrazioak dakan zailtasunak, baina guzti honekin, aiatzen da momentua, pizkat ikusten dezula, gauza ja
gehiegizko egoera batera iristen daudela. Ikusten dugu, guk daukagu gure proposamen xumeak, kasu honetan uste dugu proposamen xumeak diala, baina ez dugu aurrera itxen. Eta guretzako hau da guretzako benetan etxigarria. Eta gauz, horrela sentitzen gara, udal talde beza sentitzen gara, oso ondo jabetzen gara gu zen olako indarra daukagun, baina usten dugu gai hauek nahiko adestasun maila daukatela, baina hau ez dute aurrera egiten, eta guretzako lehentasunezko gaia dira zara. Orduan, hau, gure ikuspuntutik behintzat, da borondate politikoaren erakusle bat, izan daiteke, gukola ikusten dugu. Eta nik nahi nuke, bertan mai gainean ustea. Inigo, eskerrik asko, hausnarketa konpartitzigarren, danukin. Nik uste esan dezun bezala diale hirugai, nekez topatuko zuenik kontrakoik, baina gisa da baitxare hori esan da gero, baitxare esan behar dizut, diale hirugai hor geldik dozenak ez, urtiak etorri eta urtiak jun, da urtiak etorri eta... Zein, parkatu? Bai. Eta horren, zure hausnarketa hori geukera hausnartu beharko dugu, Erki. Maixan, bestinok espadaka izateko, gaurko udalbatza bukatutzat emango dugu, eta hurrengua